Ezinezkoa da hemen bizitzea, pentsatu bide zuen gure birramonak Maria Gabina Badiolak ondarroari buruz. Alaxe ulertu nion behin ipein aitaren izeba Maritxuri Bilbon, Amona Anaren aizparik gazteenari. Nobelaren egitasmoari enegarrenez heldu nionean, 2005ko udaberrian, berari egin nion lehen elkarrizketa. Liborio eta Anaren belaunalditik, bizirik dagoen familiako kide bakarra zen Maritxu. Aiton amonak hilda zeuden, bai aitaren aldekoak, bai amaren aldekoak. Hari bizita egin nionean, inoiz entzun gabeko historiak entzun nituen, aita guri sekula kontatu gabeak. Ez ditut izenak eta datak ongi oroitzen, baina jabetu nintzen, gure aitaren familiaren historia joan etorriena dela, iesena eta itzulerena. Eta atzean beti itsasoarekiko lotura hori, tragikoa gehienetan komikoa, alabeharrez. Maritxu Bilbon bizi da, Begoña auzoan. Beren amak, alargundu zenean, seme-alabak hartu eta Bilborantz egin zuen. Ez zuen ezer jakin nahi itsasoko bizimoduari buruz. Senarra hilda ekarri zioten itsasotik eta aita ere ito egin zitzaion. Herriko talaiatik ikusi zuten nola ondoratu zen badian bertan San Marcos belaontzia eta nola ito ziren beren aita Kanuto Badiola eta anaia Ignacio. Ez zuten aurkitu Kanutoren gorpua. Horren urre eta ezin ezer egin. Artetak pintatuko zuen antzeko esena urte batzuk geroago La Galerna izeneko kuadroan.